Talde bakar bat aukeratu beharrean, 3 aukeratuko ditut, eta dira Postmortem Galiziarrak, Laurs Andaluzak eta Sigur Brigade Bartzelonakoak. Talde hauek aukeratzean arrazoia musikatik haratago doa, eta honekin esan nahi dut, musika rock and roll mundu hontan eukideten ekarpen garrantzitsuena izan dela talde hauen partaideen laguntasuna eta maitasuna. Disko bat aukeratzea ezinezkoa iruditzen zait, disko bakar bat. Azkenean gaur disko bat esan diezazuket eta 6 hilabete barru beste bat, esan nahi dut. Udaran tomatea eta neguan aza, garaian garaikoa. Baina disko bat esan beharko banu, Kaina Bikaina talde donostiarraren diskoa aipatuko dut. Zergatik, duela 25 urte argitaratuko zuten diska hori eta nire izaera eta personalidadearen oinarriak finkatzen lagundu zuen nolabait. Eta horregatik disko garrantzitsutzat daukat. Hau ere zaila da, kantu bat aukeratzea zaila da. Baina bat esatekotan The Members talde inglesaren Solitary Confinement esango dut. Abesti honek 5 minutu eta 15 segundu irauten ditu eta abesti hau entzun arte 2 minutu terdi baino gehiagoko abestiak gorroto nitun. Baina abesti hau entzun nun eta nire buruan zerbait aldatu zen. Yo solo lancé piedras, el resto lo hizo la gravedad. KCO, Violadores del Verso. Entzun KCO eta nik bezala maitatuko dezue. Beste planeta bateko izaki bada eta benetan pena merezi du. On Carlos Iturgaitz. Bueno, egia da, azkenengo 2 urtetan oso musika gutxi entzun detela lehen entzutenarekin konparatuta. Azkenean lana, ikasketak, alabak, topiko bat da, baina ez di denbora ematen. Baina duela hilabete batzuk, lankide batek Spotify pirata bat instalatu zidan mugikorrean, eta horri esker gaur egun lanean Spotify bidez musika desentearen ez entzuten. Bestela betikoa, viniloa, bere garaian kaseta, CD-a, formato guztiak. Berdin du ez daita jola formatoa, baizik eta edukia. Galdera horri erantzuteko aipatuko dut, behin diktadurakin Europan barrena bira egin genuen eta Stuttgarten jo genuen. Stuttgarten Caravan Park deituriko egitako leku batean, eta han zeukaten areto gisa edo kontzertu areto gisa tren bagoizar bat apalankatuta. Eta gauza da, Berlinetik gentozen, 8 orduko bidaia izan zen furgonetan, batzu gau pasain da geunden, iritsi ginen area lur jota, jotzeko hori gabe, eta gaina ikusten genuen jendea ez zala hurbiltzen, azkenean 15 pertsona azaldu zian, eta izan zen kriston boloa. 15 pertsona horiek erotu intzian, de puta madre pasa genuen, eta gainea 15 horietatik 12 disko erosi zuten, así que lekurrekin hiltzen naiz. Bere garaian oso garrantzitsua izan zen Bardulia deituriko estena hortan Añorrako gaztetxea. Eta horrekin gelditzen naiz. Hor pasa genitun gau txoro horiek eta hor jo eta ikusi genitun kontzertu horiek mugimendu horren barruan, ez daukate parekorik. Gaur egun ere, naiz eta lehen bezain beste kontzertu ez egin, noizean behin antolatzen dituzte eta oso leku goxoa da bertara kontzertu ikustea guteko. Hau izan dela ostia kontzertu askotatik, baina oraindik nik uste dut nire bizitzako kontzertuan ez naizela egon. Ez dakit iritsiko dan, iristen bada noiz izango dan, ze talderen kontzertua izango dan, baina esperantza hori da, beti hobetzen jutearena, baita kontzertu bat ikusteko momentu hortan ere. Ez daukat oso gogoan, zalantza dukat, baina nik uste izan zela Defcondosen Ultramemia. Gogoratzen naiz nola Frudisk dendan erosi nun, eta garai hartan Frudisken argitaratzen ziren diskoak entzuteko aukera zegoen aurikularren bitartez, eta nik ez nun Defcondos ezagutzen, jarri nituen aurikularrak, eta diskortako lehenengo kortea da telefonoko erantzungailuan mehatxu mezu bat. Flipatzen gaitu nintzen, gero horren ondoren Ultramemia bestia zetorren, eta nire buruan pelotazo bat izan zen.
hiru abeslari batera abesten, errimak, letra gordinak, letra okurrenteak, bateria ritmo potenteak, gitarrak, bombazo bat. Uste dut hori izan zela. Gogoan dudana da, zein izan zen oparitu ziaten lehenengo diska, izan zen urtzen hautsa astinduz, et 84ean, okerrez banago, eta Olentzeroko oparitu zian. Azkenengo diskoa, bi disko izan ziren, Combust talde jankiaren Another Life, makarra da bat, eta Invisible War Valentziarren lehenengo diska. Egun hortan bertan, disko hauek erosin ditunean beste bat oparitu ziaten, Laursen azkena.